Hiru, bi, bat, orain bai, hasi da Euskaraldia. Maiatza 25eko Euskaraldiari. Euskaraldia! Txapa hau! Euskaraldia elkar mugituz egingo dugu. E, etorkizuna. Euskara etorkizuna da. 11 egun hauetan erabili eta entzun behar dugun hizkuntza. U, ulertu. Askok euskara hitz egin ez baina ulertzen dugu eta zuek gurekin euskaraz egitea nahi dugu. C, sustatu. Euskara sustatu behar dugu eta suspertu gure hiria. Hiriko sustraietan baitago gure hizkuntza. K, komunitatea. Hizkuntzak komunitate egiten gaitu. A, auzolana. Auzolanean egin behar dugu ariketa hau. Nik zu mugituko zaitut eta zuk nik. Errealitatea, askotan entzun dugu Irungo errealitatea ez dela euskararentzat hoberena. Ariketa honekin Irunen ere euskarak ere bere tokia duela erakutsiko dugu. A, arnasgunea. Euskararentzat arnasguneak lortuko ditugu kirolean, aisian, kalean. Euskarak bere bizi espazioak behar ditu eta horientzat bideak irekiko ditugu. Lotsagabe, euskaraz lotsarik gabe erabiliko dugu. Konplexuak alde batera utziz eta edozein adinekoa izanda ere. Eskenatoki honetatik deia egiten diegu irundarrei, txapa jantzi eta euskara erabiltzeko. Dendetan, tabernetan, askok ulertuko dizuegu eta. I, ikusgarri. 11 egun hauetan ez ezik, aurrerantzean ere, euskara beti ahoan dugula, euskaldun guztiok heldu zein hau, ikusi ezin egiten gaituzten oztopo guztien gainetik ikusgarri egingo gara. Azken hizkiarekin, hizkiarekin bukatuko dugu gaurkoa, aitortza bat eginez, aitortza bat, Irun euskaldutze prozesu horretan etengabeko lanean ari zareten auzo elkarte, kultur eragile eta norbanakoei, aitortza bat ere, noski, behar bada nahi baino gutxiago ditugun kultur ekitaldi eta, euskarazko ekitaldi horietan parte hartzen duzuen guztioi, eta nola ez, bereziki gaurkoan aipatu, eskualdeko, eskola, euskaltegi eta gainontzeko zentroetan euskeraz aritzen zareten guztioi, eutsi horri eta zorionak. Eskerrak emango dizkiegu beraien ahalegin eta parte hartzearengatik. Eskerrik asko. Arratsalde on, ze pozik nagon, zuen herriai begira, musika eta aldarrikapen, hel daitezen urrutira. Bulegok dio gure bihotzan, taupadak euskaraz dira, nahiago nuke mingainak ere, hala izango balira.